Ordenatzaile nagusia, Otegi jauna, egunon. Egunon, mi esker. Berehala ekingo diogu, aurrekontuen eztabaida horri, baina lehenik eta behin asteburuak utzi digun irudi horri buruz galdetu nahi dizut, Euskal Selekzio eta Palestinaren arteko partida handi horri buruz. Zu Samamesen bertan ez zinen egon, baina nola bizi izan duzu, egun hori? Bueno, ni telebistatik jarraitu nun, uste nuelako, gu gonbidatuak geunden alderdi bezala palkora, baina erabaki genuen bai Peio Txandiano eta bai Irati Jimenen Nafarroa garaitik osatzea gure ordezkaritza uste dugulako askotan asto egiten zaigula Euskal Herria 7 lurraldez osaturiko herria dela eta horrela planteatu genuen. Hemen txapelketa ofizialetaz eta ez ofizialetaz hitz egiten da, baina nik uste dut munduan elkartasunaren txapelketa mundial bat balin badago Euskal Herria txapelduna izan dela. Nik uste dut gure herria berriz ere frogatu dula nortasun handiarekin zemotatako ahalmena duen elkartasuna adierazteko eta baita ere gure naziotasuna eta gure herri identitatea eta gure ofizialtasuna aldarrikatzeko. Uste dute, bista atzera begiratzen badugu 3 hilabete, 4 hilabete hemen beste motatako adierazpenak entzuten ziren eta nik uste dut momentu honetan mundu guztia badatorrela Palestinare herriarekiko elkartasunean, eta finean Palestinar arazoa eta Euskal Herriaren arazoa nazional bada. Palestinak badu estadu izateko eskubidea eta Euskal Herriak ere. Palestina bada herri zatitua eta Euskal Herria ere. Palestina bada herri okupatua eta Euskal Herria ere. Eta Euskal Herriak ez du onartua bere izaera nazionala, eta uste dut, niretzat importantena jaigiroan, familigiroan, postasunez, herri indarrez ospatu zela, eta horretan ni oso harro nago nire herriaz. Aipatzen zenuen, elkartasun irudia, baketsua izan zen gainera, baina duela minutu gutxi batzuk entzun dugu. Isabel Díaz Ayusok berehala erabili duela politikoki gertatu dena, kale borroka ere bera aipatu du. Kezkatuta zaude edo beldurtzara akaso gure mugetatik kanpo partido hau edo gertakari hau beste modu batez ikusiko dela? Nik uste dute Isabel Díaz Ayuso baduela tendentzi bat, eta guk askotan aipatzen dugu, ez? Hobe genuke Euskal Herrira ekartzea hango moduak eta hango isekak eta hango gezurrak eta hango manipulazioak, ez? Nik uste dute mundu guztiaren aurrean argi gelditu dela ze harri geran, ze motatako elkartasunerako ahalmena dugun, nazio bat garela, eskubide osoa daukagula gu ere aritzeko ofizialki futbolean eta beste kirol batzuetan. Zen eta gogoratu egin behar da, gurea debekatua dagoela. Guk ezin dugu ofizialki lehiatu futbolean adibidez. Eta uste du gainera futbolean arituta oso talde emankorra ukiko genukela. Eta, nik esango nuke batzuk badutela lokatzetan sartzeko tentaldia etengabean. Nik uste dut Euskal Herritik begiratuta oso barregarri gelditzen direla. Hau da, halako gauzak entzunda, nik uste dut jendeak argi eta garbi ikusten duela manipulatzeko sekulako tentaldia daukatela. Daukaten arazoa da, beraie proiektu autoritario bat ordezkatzen dute. Autoritarioa, Estado espainoleko plurinazionalitatea onartzen ez dutena. Ez gaituzte onartzen nazio bezala, ez gaituzte onartzen nazio euskaldun bezala, eta bere proiektu autoritarioaren pean kapaz dira trampismo politikoa egiteko, azkenean manipulazioa, gezurra eta lokatzetan aritzeko. Euskaldunak zorionez badaukagu beste politika egiteko era. Ikusi beharko da, zeinen politika egiteko era hori gaurko negoziazio horietan, gaur bertan bilduko baita Noel Danju ogasun sailburua, oposizioko talde guztiekin bosekin izan ezik, zuen txanda eguerdiko ordu batean iritsiko da, zein aldarterekin, iristen da EH Bildu bilera horretara? Nik uste dut, lehenik eta behin gauza bat esan behar dela Gazteizko parlamentuari daokionez, 3 herrialdetako parlamentuari daokionez, ez? Gu bagatoz, egonda beste eztabaida bat aurrekontuen inguruan, Nafarroa garaian, eta hori ere oso importantea da, eta guk akordio bat egin dugu, eta horrek beste ekarri du pensio minimoa 1.100 jartzea, ez? Nora goaz? Proposamen zehaz batekin goaz. Gure ustez, bere garaian 3 probintzietako gobernuak lortu zuen kapazidade bat 2.000 milioikoa endeudatzeko, sorpetzeko. Hortik 1.000 milioi funtsa industrial batetarako norabidetu dira, eta guk uste dugu beste 1.000 milioi horiek
etxe bizitza publikoa egiteko erabili behar direla. Horre gainera funtsa bat osatuko luke publikoa, nun parte hartuko luketen beste eragile batzuk, eta horrek posible luke 3.000 milioi termino finantzieroetan mobitzea 3 provintzietan, eta 10 urtetan 30.000 etxe egitea. Bueno, hori da gure planteamendua aurrekontuen inguruan. Ez dugu nahi, nolabait ere gauzak asko nahasi. Hori da argi eta garbi plantatzen duguna. Bere garaian egin genuen planteamendu bat, esanez, ez bakarrik Gasteizerako, baizik eta 3 diputaziorako, eta esango nuke ere, adibidez, ez dugu horrela planteatu, baina mundu guztiak daki etxe bizitza arazoari aurre egiteko interinstituzionala izan behar den esfortzu oso handi bat egin behar dela, ez bakarrik Gasteiz, baita diputazioan eta baita udaletan. Eta hori da egin dugun planteamentua, herritarrentzat 3 provintzia honetan, baita Nafarroan ere, eta baita Lapurdi Basen Nafarroan eta Siberuan ere, etxe bizitza da larrialdirik nagusiena, guk uste dugu horri eman behar zaiola lehentasuna, eta guk oso proposamen zehatza egin dugu. Askotan esaten da, Euskal Herria Bilduk nolabait ere diagnostikoetan gelditzen da, eta ez da sartzen konkreziera. Funts publiko bat planteatu egin dugu, eta 10.000 etxe bizitza egiteko 10 urtetan. Hori posible da egitea, eta zentzu horretan, horrekin goaz, ikusiko dugu zein dan beraien erantzuna. Azken egun hauetan, sentsazioa da, proiektuei buruz baino, baina eta berriro errepikatu den hitza borondatea izan dela. Borondate falta elkarri leporatu diozue, zuek eta Eusko Jaurlaritzak ez dakit hasieratik Gidoi honen bukaera idatzita dute zegoen. Baina baitu, nik uste du politikan gauza bat direla hitzak eta beste batzuk ekintzak. Eta batzuk eta bestek hitz egin dezakegu bakoitzaren hitzak eta bakoitzaren ekintzen inguruan, ez? Nik adibide batzu jarriko ditut. Bere garaian guk 3 probintzietako parlamentuan planteatu genuen monografiko bat industria politikaren inguruan. Guk 25 emendakin planteatu genituen 0 bozkatu zituzten alde. 0. Gerora etxe bizitza plan gidarian 57 planteatu genituen 0 onartu zizkiguten. Eta orain azkena, etxe bizitza urgentzizko planean, 57 ostak izen bat plantatu ditu. Bueno, ja esan digute bat ere ez dutela onartuko. Hau da, 122 emendakinetatik 0 onartu dizkigute. Hoi dira ekintzak. Kontxo, oso borondatea handia duen gobernu batek, halako jarrera bat eukitzea, guri harritzekoa egiten zaigu, ez? Eta zentzu horretan, hori da beraien borondatea. Gu dakagun impresioa da ez dutela nahi Bildurekin itunak egin. Uste dugu hor erabaki politiko bat badagoela, eta guk uste dugu ekintzek hori frogatzen dutela argi eta garbi. Eta gero badago bigarren erreflexio bat egiten duguna ere, guretzat oso kuriosoa dela. Zuk esaten duzu, baditugu aurrekontu batzuk eta nahi ditugu guztiekin negoziatu, ez? Zuk uste duzu baduzula eta posible dela aurrekontu bat, nun posible duzun Bildurekin adostea eta PPrekin adostea. Zuk oso aurrekontu magiko bat daukazu. Zen eta gu abertzale independentista gera, beraiek unionistak Voxekin gobernuak egiten dituztena dira, gu ezkerrekoak gea, beraiek oso eskubikoak dira, nolatan josten da hori, ez? Orduan, uste dugu erabaki politiko batzuk hartuak direla, baina gu saiatuko dira gehien bat etxe bizitzaren planarekin aurrera juten. Nafarroa aipatu duzu ere bai, foru aldundien kasuan ere Euskal Autonomia Erkidegoan barruan negoziazioek aurrera jarraitzen dute, Araba eta Gipuzkoan bai borondate gehiago ikusten duzu, Bildurekin akordio bat lortzeko? Momentuz ez, eta jarraitu behar da hitz egiten, eta nik ez ditu desbelatu nahi ere ez datu batzuk, elkarrizketetan atera direnak eta bar, baina guk detektatu duguna da, ez dagoela intentzio handirik gurekin ez ere egiteko, ikusiko dugu, nik uste dute gauza hauek azken momentura arte, ezin daitezkela despejatu, ez? Baina mu momentuz, baina ez dut uste aldundien afera bat dela, uste dut hemen erabaki bat badagoela, eta erabakia da Bildurekin itunak ez egitea, nolabait ere pentsatzen delako horrek gurekin itunak egitea ez diola mesede egiten estrategia jakin batzuei, ez? Hori da erabaki bat guk, aldiz beti pentsatu izan dugu eta horrela defendatu dugu herri honetan, herri txikia izanik, beti ere komenigarria dela logika politiko bati jarraitzea, eta gu logika politiko hori oso garbia daukagu.
Lehiatu behar gera gure artean, abertzalen artean adibidez, noski, baina adostu behar dugu, noski. Lehiatu behar gera ezkerreko nolabaiteko indar politikoen artean, bai, baina kolaboratu ere, bai, ez? Hori da gu jarraitzen dugu logika politikoa, lehiatu eta elkarlanean aritu, ez? Eta horrekin jarraituko dugu, filosofia horrekin. Segurtasuna da, beste gai potoloetako bat, asteburu honetan bertan Mikel Torres, enplegu eta lan sailburuak adierazi du, Bingen Zupiria sailburuak, ez ziela ezagutzera eman gobernu kidei, gaizkileen jatorria ezagutzera emango zutela mendik aurrera, eta kezka puntu bat ere erakutsi du Torresek eaiotak hartu duen bide horrekin. Itzorien aurrean, bai espero duzu, Bingen Zupiriak azalpen gehiago ematea, akaso? Bueno, berak esantzun, nolabaiteko Voxen eta PPren presiopean egin duela hori eta bere percepzioa aldatu egin dela, seguridadaren inguruan. Bueno, hemen gauza bat esango nuke, ez? Guk seguridadaren aldekoak gera, baina guk uste dugu seguridadea termino integraletan plantatu behar dela, ez? Nova Yorkeko alkate berriak esaten du seguridadea bizitzetan, seguridadea kaleetan. Eta guk oso argi daukagu, Euskal Herrian lan eta bizi den orok, langileak, emakumeak, gazteak, badugula seguritaterako eskubidea eta administrazio publikoak hori bermatu egin behar dula. Baina badugu ere beste atal bat seguridade jotzen diona o ikutzen duna baita ere termino politikoetan eta da gure bizitzetan seguridadea. Eta horrek esan nahi du termino integraletan planteatu behar dela, ez? Delituak egiten dituzten nazionalitatea publikatzea sartzen gaitu oso esparru delikatu batean eta erristakorra den esparru batean, ez? Azkenean horrek eraman dezakeelako kolektiboki eta termino kolektiboetan kolektibo osoak kriminalizatzera. Badira arazoak seguridadean, noski, eta guk esaten duguna da, jendeak seguridadean bizitzeko eta kaletan zigur ibiltzeko eskubide osoa du. Eta administrazio publikak hori bermatu egin behar du. Eta jarrera antisozialak konbatitu egin behar dira. Gu horrekin ados gaude. Eta hori da gure posizioa. Orain, eskuin muturreko hainbat eta hainbat marko erostea irutzen zaigu arriskutsua zentzu batean. Eta da, ikusten dugulako hortik irristatzen baldin bazera nun bukatzen duzu. Eta horrek meseden hori egiten dio. Eta horrek ez dio mesede egiten ikuspegi aurrerakoi eta demokratiko batetik indar progresista eta aurrerakoi. Zuek baino gehiagotan polizia ereduaren hausnarketa bat planteatu duzue ere bai, kasu horretan ere borondatea ikusten duzu ez, eztabaida horri ekiteko behar bezala. Uste dut azken asteetan lortu dugula gutxienez ereduaren inguruko eztabaida bat ez dakiten irekitzea, zen eta, garai bat egon zen, ematen zuen eredu bakarra zegoela. Eta guk esan genuena izan duzen, eredu hemen eta gauza guztietan eredu ezberdina daude. Eta uste dut horrek mesede ingo liokela kasu honetan 3 probintzia hauei, edo 3 Euskal Herriko zati honi. Zergaitik, ereduari buruz eztabaidatzea, beste lurralde batzuetatik ikastea, eta termino integraletan ulertzea, segurtasuna, segurazki mesede ingo lioke herri honi, herritar guztiei, eta baita poliziari berari ere bai. Zen eta guk ez dugu ulertzen, eta gu saiatzen gera termino eraikitzaietan egiten. Gudak haun impresioa da, badiela, eta ez da bakarrik Euskal Herriari dagokionez, ez? Baina zuk interbentzio guztiak adibidez polizia batenak, beti ere arrazoia ematen baldin badiozu, ez duzu gorputz hori hobetzen. Osea, ematen duzun irudia da, zer gauza eginda, zer desproporzio eginda ere, beti babes politikoekiko duzula. Eta nik uste dut ardura politikoetan gaudenak, ez gaudela horretarako. Gaude, gauza txukun egiten denean zoriontzeko eta erruak egiten direnean seinalatzeko. Horrek hobetu egiten gaituelako herri bezala eta hobetu egiten duelako zerbitzu publikoaz. Eta uste dugu hori dela gure plantamentoa. Eta adibide bat jarriko dut. Mundu guztiak 3 probintzietan eta ez 3 probintzietan ikusi ditu irudiak etebek botata. Bere garaian futbol partido batean gertatutakoa Zabarte anderearekin. Mundu guztiak ikusi du, ertzaina batek jotzen dula ostikoak lurrean dagoela buruan. Kalte neurologikoak ditu bizitza osorako.
Ikustea operatibo horren ertzaina, epaiketa batean, esanez, agian harrikada bat eman diotela, nire ez zait onargarri iruditzen. Eta hori babesten duena ez du polizia hobeago bat egiten. Kontrakoa, poliziari ematen dion mezua da, berdin da zer esaten zuten, mundu guztiak ikusi balin baditu irudiak ere, guk babestuko zaituztegu. Eta hemen inorez du planteatzen ertzantzan dagoen gizon emakumen kontrako nolabaiteko jazarpen bat. Esaten duguna da, posible dugu hobetzea 3 provintzia honetan polizia eredua? Bai, guazen egitera lasaitasunez eztabaida hau. Gauza guztiak bezala egin lasaitasunez, serenitatez eta ikuspegi estrategiko batekin ez. Arartekoaren izendapenaren gainan ere galdetu nahi dizut, duela egun gutxi batzuk hemen egun honen izan genuen Maitanei Pinazar, EBBko idazkaria, eta leporatu zizun gezurra, esan izan nahi, patu izan baituzu, ez dela euskalduna, Mantzisidor, eta emakumea izatean nahi zen nutela EH Bildutik, eta Pinazarrek dio, hori gezurra dela, nola erantzuten diozu? Nik uste dut, ni beti esaten den militante politiko bat naizelaz. Eta norbaiteri gezurra leporatzean eretzat termino politikoetan gauza larria da. Guk norbaiteri esateko gezurrean dagoela oso froga garbiak euki behar ditugu. Adibide bat jarriko dut. Beste gunean Bingezubiriak esan zuen Euskalintxek edo zaletuek konbokatuta zuten manifestazioa etzegoela legeztatua, etzegoela baimendua. Guk ez genuen esan gezurretan ari zela. Zu pentsatu dezakezu, agian gezurretan dago, ero agian datu hori ez daka ordu horretan. Esan nahi dudana da, kontu zer adjetibo erabiltzen ditugun eztabaida politikoan. Zen eta gudakagun inpresioa da, harinkeria handiarekin esaten direla gauza batzuk, ez? Eta lenguazen Arartekoaren aferari. Arartekoaren LinkedInean sartzen balin bazera ze jartzen du euskararen inguruan. Capacidad básica limitada. Hori euskalduna izatea da. Ongi, horta norbaitek uste du Ararteko izateko herri honetan capacidad básica limitadarekin nahikoa dela. Eta hori euskaldun izatea dela. Guk ez dugu ezurrik esaten, bere LinkedInean dago. Bigarrenik, guk esan genuen komenigarri izango zela emakume izatea. Eta bigarrena emakume izango da, eta guk bat plantatu genuen, bai? Eta gero, baitare, ez dakiz zergaitik, bi gauza esango nituzke amaitzeko, ez? Bat, detektatuta dakau azken hilabete urte luzeetan tendentzia bat Euskal Herri Jeltzalearen partetik etengabean gutaz hitz egiten. Guk ez dugu beraietaz hitz egiten. Euskal Herria Bilduk baditu bere proposamenak, okertzen denean onartu egiten du, hankasartzen duenean barkamena eskatzen du, eta gure proiektotaz hitz egiten dugu. Orduan, badugu sensazioan norbaite lokatzetan nahi gaituela, eta ez du lortuko. Ez du lortuko, ez gara lokatzetan sartuko. Guk gurea defendatzen dugu, batzutan ongi, beste batzutan ezain ongi, baina gure proiektua defendatzen dugu. Orduan, esaten denean, ez adibidez, Peperekin guk ez ditugu itunak egiten, kontxo, baina aurrekontuen garai honetan, esaten dena da, mundu guztiarekin negoziatzeko prez. Zaudetela, itzeingo ez duten Peperekin. Norbaite sinistarazi nahi digu, Ararteko izendatzeko Peperekin ez dutela itzegin. Esango dute itzegin, baina ez dugu negoziatzen. Atzo, Bizkaiko Pepeko arduranak esan zuen, Pepek ez duela zer egiten doain, ez? Orduan, bakoitzak atera dezala nahi dituen ondoriak. Guk bai ez dugula negoziatzen Peperekin. Guk bai ez ditugula negozioak eta akordioak egiten Peperekin. Guk Peperekin akordioak 0, orain eta geroago. Eta hori da hitzak eta ekintzen arteko ezberdintasunaz. Orokorrean nola daude harremanak jeltzaleekin, orain esku artean eztabaida pondete bat duzuelako, urtea amaitu baino lehen, Aitor Estebanek berretsi du estatusaren gaineko oztopo horiek gainditu nahi direla, nola doaz elkarrezketa eta harreman horiek? Alde batetik berak bere garaian jarri zuen data bat, ez? Uste dut data jartzea badituela bere alde honak eta bere alde txarrak. Osea, badu alde hon bat eta da, mundu guztia bere burua behartzen du akordiotara heltzekotan eta akordiotarako aukera balin badaude egiteko, ez? Baina gero ere sartzen du autoansidaderako dinamika bat ez dena
oso onargarria, ero ez dela oso onuragarria, ez? Baina alata ere esango nuke, lanean jarraitzen dugu, diskrezio guztiarekin, uste dugu herri honek, ez bakarrik 3 probintziek, baita Nafarroa garaiak ere, eta baita Lapurdi Basen Nafarroa eta Siberoa, porque eztabaida berdinean daude, urratsa egin behar dutela termino nazionaletan, gure oinarrizko kanpamentua igo egin behar dela, alik eta altuen igo behar dela, besteak beste baditugulako klasikoak diren, ero historikoki ditugun arazoak, herri zatituak gera, ez onartua gera, gure nazioa ez dago onartua, erabakitzezko bidea ukatua, eta gero bada, orain, garai erronkak deitzen diren hoietarako tresnak ez ditugu aurre egiteko. Mundu guztiak esaten du aldaketa klimatikoa, inteligentzia artifiziala, digitalizazioa, transizioko soziala, gauza guzti hoietarako nolabait ere Euskal Herriak behar du botere politiko gehiago. Nik esango nuke gauza oso serio baten inguruko eztabaida dela hau, eta nire desioa da akorde batetara heltzea. Eta horretarako lan egingo dugu. Egin gerra ikusten duzu, EAJ, PSE, EH Bildu, hirukote hori mantentzea? Nik uste du baietz eta alabearrez horrela izan behar dela. Hau da, momentu honetan uste dut mundu guztiak kontziente izan behar dela herri gisa 3 probintzietan eta herri gisa Nafarroan egin daiteken eztabaida eta egin beharreko urratsa alik eta zabalena den sektoreekin egin behar dela. Betori gabe, eta onartua herri honen sensibilidadea zein den, eta herri honen hortasuna zein den, ez? Eta, bueno, atzo ikusi genuen Samamese zein den herri honen hortasuna. Kurioso egiten zaitu, adibidez esanten denean hori identitarioa dela. Nik ez dakit Espainiako selekzioa zergaitik ez den identitaria eta euskalduna, bai? Hori ez, eneko handu ezak hori xebertan aipatu ez. Horregatik esaten dutea, PSE ikusten duzun, jarrera horrekin ere bai, ez da bai aurre egiiteko, betori gabe, esaten duzun duzun. Bueno, nik uste dut, lehenik eta behin, nik ez ditut gauza gehiagirik esango, ez, baina gu lehenengo momentutik, azken urteetan gauza bat esan dugu abia puntu bezala, ez. Espainiar estaduak onartu behar du plurinazionala dela, nazioa anitza dela. Eta hortik abiatzen da bidea. Eta Euskal Herria nazioa dela. Eta nazio guztiek eskubidea ditugula. Ez gerala beste batzu baino gehiago, ero ez. Kurioso egintzai, porque alako adierazpenak egiten ditun bitartean Palestinako pañuelo bat ustu zeramala. Palestinako hauzia zer daba? Ez da identitarioa. Ez da aldaz, hauzi nazionala ez da, Palestinakoa. Palestinak borroka egiten du herri bezala estadu bat izateko, gu bezala. Eta bada gauza bat ezker espainolean beti ere gertatzen dena, ez? Oso ongi ulertzen dituzte askapen nazional eta sozialeko prozesuak Madriletik alik eta milaka kilometro urrunago daudenak. Etxekoak gero, etxekoekin arazoa dituzte. Amaitu baino leno Otegi jauna, asteburu honetarako deitu duzuen manifestazioari buruz ere galdetu nahi nizuke. Aste honetan bertan 50 urte beteko dira Franco diktadorea hiltzela, eta larunbaterako Bilbon manifestazioa deitu duzue. Zer irudi, zer espero duzu gertatzea asteburuan? Nik uste dut eta ditugun datuen arabera dozenaka milaka pertsona bilduko gerala berriz ere Bilbon. Nik uste dut importantea dela ez bakarrik gogoratzeko herri honen historia, baizik eta etorkizunera proiektatzeko. Hau da, ez da nostalgiarako ariketa bat. Bai esan nahi dut fusilatuen sendi batzuk egongo direla gurekin, guztien ordezkaritzapean. Eta nik uste dut herri honek bere garaian, 75ean 3 greba orokor egin zitula. Eta nik konbidatzen ditu mundu guztiak gehien bat senide hauek arropatzeko manifestazio honetan. Uste dut merezi dutela eta errespeto guztiarekin. Eta bigarrenik, EH Bildu frogatuko du fascismoari eta autoritarismoari aurre egiteko zein dan gure eredua. Porque horretan ere badira ereduak eta gu badaukagu propioa. Guk uste dugu herri hau oso antifascista dela. Eta herri hau gehiengo oso antifascista dela. Fascismoak ez dulako erasotzen soilik gure Euskal Herria eta gure nazioa, baizik eta erasotzen ditu emakumeak, erasotzen ditu langileak, erasotzen ditu gazteak, eta horrek esan nahi du, sektore oso zabalak kolpatuak sentitzen direla. Bueno, guk uste dugu hori horrela izan da, fascismoari egiten zaion, edo autoritarismo berriari egiten zaion erantzuna izan behar dela,
zabala, herritarra, baketsua, demokratikoa, irmoa, disiplinatua eta kolektiboki planteatzen dena. Eta hori da egingo duguna larun batean Bilbon. Gogoratu bai, baina gehien bat etorkizunaren esperantzari buruz aritu, era disiplinatu, kolektibo, herritar, bakezale eta antifasista eta independentista batekin. Arnaldo Otegi, EH Bilduren koordinatzaile nagusia, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Zuei, mi esker.